Kepa Agirregoikoa naz, hemen etxan ondekogu, gaztandegi bat. Hone diez nire behiak, flebik arrasakoak diez. Ez diez behi oso esnetxuek, baina kalidade handiko esnea ematen dabe. Bueno, eta azken baten behiak belar jaleak diez, orduan belarra da, beraien elikadura basea, ezta? Eta horregatik gure helburue hori da, kalitatezko belar bat ekoiztu, behiak ondo elikatzeko eta kalitatezko esne bat emateko. Urte gehiena behiak kanpoan egoten diez, eurek urtetan diez kanpora belarra jaten, eta gero neguko hilabete gogorrenetan barruan egon behar diez, batetik kanpoan ez dauelako zer jan, eta eguraldi txarra egoten dalako. Baina legintzen gara, urtean aldanik eta denbora gehien belarra berai jateko zuzenean. Esnea ematen dabizien behiak beti etxe inguruan dabiz belarra jaten, eta egunen birritan eramaten dugu ikuiura, han bertan esnea jeitsi, gazta egiteko. Nire aititek eta mamak beti ukin zabiz esnetarako behiak, baina gero nire aita eta nire izekoak kanpora joen ziren lanera, esne ekoizpena itxi egin zen, eta gero nik 20 urte ukine bazan nien, erabakin eban, baserrira bueltatzea eta baserritik bizitzea. 8. urtie da, proiektu honetan gabizela, jogurrak eta gaztak egiten. Gaur irakutsiko dutxue, zelan egiten dugun gazta freskoa. Hau da, gaur goizean batu dugun esnea, pasterizatu dugu, 63 gradura, eta bertan legarra botako dutxegu esnea gogortzeko eta gero gazta egiteko. Oin bota dutxegu legarra, esnieri, oin itxiko dugu ordu erdi geldi, eta esnea gelatina baten moduen geldituko da, eta gero hasiko gara lantzen gazta egiteko. Oin ordu erdi egonda hemen esnie geldi-geldi, gogortu de, eta hone gazliriaz, moztu egingo dugu, eta hasiko gara gazta egiten. Oin jungo gara apurka-apurke satitzen, eta jungo da gero eta gehiago bere izten. Bai gaztai eta bai gatzure. Eta oin botako dutxegu gatza. Litro esneri, kilo eta erdi gatz. Eta oin jarraituko dugu masajea ematen, beste 3-4 minutu, moldetan sartu baino orina, ontzeia hasiko gara sartzen gaztaie moldietan. 3 tamainatako gaztak egiten duguz, 300 gramuko gaztak, kilo erdiko gaztak eta kiloko gaztak. Salmenta zuzena egiten dugu, gaztandegitik bertatik, eta gero inguruko dendak, kontsumo taldeak, eta Gernikako plazan bebai egoten gara. Astelenero gure produktuak saltzen. Bueno, Joseba, nik hemen jarraituko gaztai eitzen, eta inguru ezagutu gure dozunen eta gaztai jan, etorri eta ni hemen egongo naz, zure zain. Bale? Hala, agur!